Ni Jone naiz, Eibartarra naiz, artisaua naiz. Ustot 2017an hasi nintzala ofizialki edo esango dugu artisau munduan lanian. Bellas Artes ikasi neban, eta Bellas Artesera sartu nintzanean pentsatzen neban artista izango nintzala en la vida. Eta ez gero institutuan hasi nintzan holan alambriakin eta belarretakoak eta ditzen, eta hor sartu nintzen pixkat artisau munduan, eta hortik gero naiz aldatzen produktua. De repente sortu jatan, ez dakit, afiziño bat edo izan zen, lana bihurtu arte. Hartara sortu zen, hasi nintzalako nire lehengu zuen oratzeko ekartzen ziren alambriekin jolasian, gero arzilla polimerikoa lantzen hasi nintzen, eta nire lehengu asokak ustot 2017 inguruan nengo nitxula. Eta gero ja fakultadia amaitxu behar nebanien azkenen urtean, hasi nintzen poltsuak pintatzen bebai. Hartara berre horretan oin ezagutzen dan bezala, oindala 3 urte sortu zen. Oindala 3 urte hasi nintzen justo pandemia aurretik josten, oialak margotu eta josten. Erakutsi nahi dutena hartaran bidez dela eitzeko beste modu batzuk dauzela, sortzeko eta bizitzeko beste modu batzuk dauzela, jasangarri hauak diranak bai inguru giroan dako, bai langileen dako, bai danan dako. Modu desberdina dauzela gauza produzitzeko eta kontzientzia eduki behar dugula. Erosten dugun horrek atzian dakala lan prozesu bat eta lan baldintza batzuk. Oso prozesu luzia da, baina normalian hasten da, pentsatzen duzu zer nahi duzun sortu, nori nahi duzun zuzendu pieza hori, ez dakit, ez da erdina, riñonera bat sortzia edo motxila bat sortzia, eta gero ja diseinatzen duzu produktua, zelakoa nahi duzun izatea, ze oiala erabiliko duzu zen, eta gero sartzen zara oialen aukeraketan, dala prozesuko igual zati garrantzitsuenetako bat, eta niri gehien gustatzen jatana. Eta hor solatzen zara zure gustatzen jatzuzenak topatzeko, eta diferenteak izateko, Euskal Herria txikia da, eta klaro. Eta gero oialen aukeraketatik pasatzen zara fizikoki diseinatzera patroia, probak eitzera, eta gero ja sartzen zara azkenengo pieza hori sortzen. Nahi zuzen oialak aukeratu, tetrizain eta montajia dala azkeneko pausua dala makinan jostia. Gero batzian ikusten den prozesua ez dala ikusten normalian da, asoketan egotia, argazkiak ateratzia, saia sozialak eramatia, atzeko lan guzti hori ez, produktuan parte dala bebai, baina igual ez dala hain bisiblia. Euskal Herrian beti egon dala tradizioa artisautza baloratzeko. Egiza da, artisautza tradizional hori eta gaur egungo artisautza guztiz desberdina dirala eta normala dela, gizarte aldatzen doa eta denporak egokitzen doiaz. Uztot badago la tendentzia bat, azken urtietan esku zeindako lanak baloratzera. Baina uztot bidea ondisa falta dela ondinok. Produktu bat ikusten dozunean, jendeak ez daki zelan dagon horren atzian. Ez daki zenbat ordu dauzen, ez daki zenbat buru hauste, zenbat sakrifizio edo ze ondo pasatzen dugun bebai, porque ondo bebai pasatzen dugu. Baina orokorrean ordaintzera esasen momentuan, asko zerreza ordaintzen dugu merkian gauza bat, nundik datorren ezeinek egin daben pentsau barik, garestizaua dan gauza bat, erosi beharrian, eta igual bat bakarrik erosi behar dozu. Bai dagola gazteen artean baloratzeko asmo bat, baina, klaro, horrek talka itzen dago gaztiek dituzten baliabideekin. Eta kapitalismo azelera gontan, igual erosi behar duzu gauza bat urtean, erosiala izateko artisaua, bertakua edo danalalkua, munduak ez digu lagatzen, hau baloratzen. Eta orduan bakoitzan lana izan behar da, ez dakit, beste gauza batzuk bezala.